Aste honetan erregistratu dugu Arabako Batzar Nagusietan emakumeek pandemia garaian izan dituzten bizipen ezberdinak jasoko dituen programa martxan jartzeko proposamena. Ikusi genuen Nafarroako Gobernuak horrelako ariketa bat egin zuela eta oso interesgarria iruditu zitzaigun Araban baita horrelako zeozer planteatzea. Azkenean pandemia honek eta COVID-19ak kriston eraginak izan ditu pertsona guztiongan, baina batez ere emakumeongan. Adibidez berdinak jar ditzakegu, alde batetik daude beraien erasotzaileekin hilabete luzez etxean bizi behar izan diren emakumeak, baina baita daude batean lan telematikoa egitera pasa behar izan diren emakumeak eta zaintza lanekin uztartu behar izan duten egoera. Baita hitz egin dezakegu zaintza lanetan dabiltzan emakume ezberdinei buruz eta bere egoera prekarioa eta adibide ezberdinak. Orduan testigantza guzti horiek jasoko lituzkeen programaren bat egitea planteatu nahi dugu. Hau planteatzen dugu batez ere oso garrantzitsua iruditzen zaigulako testigantza hauek jasotzea eta emakumeen egoerak benetan zeintzuk izan diren ikustarazteko. Ikusten ez dena ez baita existitzen.